Bueno.
gainera zarautzetik etorri zaigu Jon Benito, poeta batxalo bat, Jon Benito lezat. Bueno, gaur baino lehenago, atutxa zegoen garaian, ontan, komando Y izeneko olako montai polizial bat, ba, emateu garaiaiek ez zirela joan, da, garai, o, ni gazteagoan nintzenean eta garai ura bizi zutenei eskinitako poema bat. Azken albisteekin begiratzen zaitut, ama, nola esango dizut ni izan naitekela urrengoa? Zopa jaten dut eta saiatzen naiz, etxea memorian giltzapetzen. Anaia bere kontuekin, aita futboleko kronikak irakurtzen. Zer esango du egunkariak bi argutaz? Ez gara ikasle txarrak, maite dugu gure jendea. Zuekin egondako momentuez gogoratzen naiz. Anaiarengatik egiten genituen autobidaiez eta pumetan elkarrekin mendira joaten ginenekoaz. Nita zarrotuko zarete bihar atean deitzen dutenean, irratia piztu eta irabazteko eta galtzeko gauzak zenbatuz, zelatatzen ditut gaueko argiak. Aupa mutilak! Uste dut jaurruaken abesti bat oso egokia izan daitekela gaurko, abesti honekin bagoaz eskerrik asko, atenditzeagatik eta segi bizkor.
Pero
arazoagatik. Hori, onartezina da, hogeita batgarren mendeko demokrazia batean. Badakin bungi, zeiten agintu hori ematen duena, Madrid. EAJ erdian dago, eta bera da, agintua bete behar duena. Euskal Herriko gehiengoa, Espainiak eta agintzen bezigu lege impulsoak, betetzera, ertzaintza etortzearen aurka da. Horren adibide da, egun, jende gehiago dagoela hemen, bide baketsuen bidez, 5 eusteko. Euskal Herri osoa, ona begira dago, itxaron benet eta ilusio. Eta nazio artean, oiartuna eta babesa, itaten hasi gara. Beraz, herri arresia, egunetik egunera, gero eta zabalagoa eta trinkoagoa da. Aurretik, jende asko eraman dute kartzelara. Herri honetan, ideia politikoen batik. Eta jende guzti hau, nikoa da, izaten ari gara. Beraz, herri arresian, oinarritzen da, lege inpulsoak ez ditugula beteko, eta bide honetan, zintzotik, eskua luzatzen diogu, EAJ-ari, herri arresi honen parte izan dadi, eta lehen nahuri gisa, eskatu den diogu, ez ez dara zaintza bidali, Espainiako lege inpulsoak betetzera, eta gazte hauek, 6 urtetarako, atxilotzeko. Ziur gaude, EAJ-aren oinarri zabalak, ez duela, lege honek ikusten, ertzaintza etortzea eta gure gaztea atxilotzea. Gatazkaren konponbidean, elkarrekin joan behar dugu denu. Herritarren gehiengoa, hala eskatzen dugu. Así nos lo exige la mayoría de los ciudadanos.